Lourdes Hospitalitateak Elizbarrutuko 79. erromesaldia ospatu berri du. Lupe Arantzabal, elkarteko presidenteak azpimarratzen duen bezala, oso ekimen berezia da, bizi ospatu eta otoitz egiteko. 3 egun gogotsu. 1000 lagunek ederki gozatu zuten erromesaldian non Onferrando Prado gotzaina bertan izan zen Gipuzkoako paisa ordezkaritza batekin batera. Korposuizte jendetsu eta unkigarri ospatu zen oinatin, santuak kalera atera zituzten kanpai eta krisiten hotxak lagun. 15 senideetasunen irudiak, jaunartza egin duten aurrak, apostolutzako eta gaueko adorazioko kideak, aingeruak eta paliopeko guztiz santuaren zaintza, ibili ziren kaletan zehar, Onferrando gotzaina egitaldi buruzela eta herriko zinegotzien parte hartzearekin. Joan zen maiatzaren 18an, laikoak bokazioz misiora dituak lelopean topak eta ospatu zen Donostian. Aukera ederra harremanak istutzeko, elkar ezagutzan sakontzeko edo fedea indartzeko. Izlaria Tote Barrera izan zen lehen iragarpenerako batzordeko kidea. Elizbarrutiko YouTube kanalean eskuragarri duzu bere hitzaldia eta baita parte hartzaileen iritzia jasotzen dituen bideo ere.